Erosketetarako helburu detzten da, eta amakoizean aladit gomen da. Gauzikan ezazteko egizu zerrenda, amaikaso itea ona izaten da. Larai, laralai, laralai, ona izaten da. Abreu ekarri zuten, omen zen aparta, milioi bat eurokoa omen du soldata. Korrika egitea ta gogoa falta, bidalde zauni baino alperrago data. Eta bina berso, zortziko hundia mutatzeko gaia, honakoa. Zu Oiana, ama izango zara, eta Imanol semea duzu. Azkenean, Oiana, erosi zenion. Imanoli, hainbestetan eskatutako telefono mugikorra. Gaur iritsi da lehendabiziko faktura, 300 €. Ama semeak zarete, eta azkenean Oiana erosi zenion Imanoli, hainbeste aldiz eskatutako telefono mugikorra. Gaur iritsi da lehendabiziko faktura, 300 €. Konbentzitzeko lana emanez, badaukan ez bertutea, mobil kaskar bat ekarri nion, pasa ondoren urtea, baina hauxe da nere ustea, hau ordaintzea baino benun, zure kexak entzutea. Amasei urte eta mobila ere behar nuen, klaro. Ta juergan izan nahi nau etxean, baino kontrolatuago. Ama favorez eman zaidazu, libertade geixeago. Tarta faktura ere izango, da zeo zer gutxiago, da zeo zer gutxiago. Libertadea eskatzen duzu, ni kontrolatzaileara. Ba mobil hori eman zaidazu, biontzako hobea da. Ta ilionetan zuk eman behar, didazun eretzat paga. Mobiliga.
Hainbeste eskatu eta mobila bapatean iritsi zan. Mobilak endu taueto ibili behar omen da bizitzan. Baina nere faktura alere da abin, zure fakturaren gixan. Eta deidenak espreski ez dira aitan mobile